Talde terroristen biktimak Euskadin bizi diren 50 bat guztira. Eta Gal eta Batallon Basko Espainol taldearen biktimak dira. Egia, justizia eta konponbidea errealitatearen lehen planora ekarri nahi dute. Eta beren eskubidei buruzko informazioa eta eztabaidagunea izan nahi du mintegiak. Txema Urkijo Jaurlaritzako biktimen politikaren koordinatzaileak esan du paradoxa badirudi ere, une zaila bizi dutela biktimak terrorismoaren amaiera prozesuan. Que asisten preocupadas, inquietas, indignadas, enojadas a todo lo que está aconteciendo en un momento que curiosamente estamos poniendo fin al fenómeno del terrorismo. Gertatutakoaren oroimen eta narrazio on bat egitea ezinbestekoa da. Egiaren eskubidea ez baita amaitzen borroka bukatzen denean. Ez da amaitzen burruka amaitzen denean. Egiaren eskubidea biktimen eskubidea da. Beharrezkoa baita erreparazioko justizia. Mecanismos que dan a las víctimas un protagonismo y una posibilidad de ser reparadas más profundas. Mintegiak 2 egun iraungo du. Gaur hitzaldiak, bihar berriz, biktimen txanda izango da.